begiradaz hitz egin nahi dut. Begirada, ez dakit sormenaren begiradaz, edo asko interesatzen zaiten gai bat da, eta gaina zaila ingo zait ez astea ez dakit zenbat gauza batera saltzen, ze etengabe nabil horrekin bueltan. Nola demontre begiratu hobeto. Uste dut, lehen biziko hitz egiteko begiradaz, adibide oso ederra eta argi bat izan leikela, bada liburu zoragarri bat, Gombrich, Ernst Gombrich edo izeneko egile aleman batena. Gombrich, komendatuko nizueke baita, 2 liburu zoragarri ditu, bat zan munduaren historia, idatzi zion bere bilobari okeraz banabil edo iloba txikiren bati edo, kontatzeko munduaren historia, eta Gombrichek asko daki, baina batez ere azaltzen daki. Orduan, idatzi zuen gaztetxoentzako liburu bat, historia liburu bat, edonork goxatzeko modukoa, eta hori ere gomendatzen dizuet, baina orain beste liburura, noa? Bestea da artearen historia. Nik gaztetan irakurri nuenean, niretzat oso ederra izan zen, ez zuelako bakarrik kontatzen, askotan horrelako liburuetan datuak aipatzen dira. Halako artistak, halako egin zuen, halako urtetan. Gombrichek irakurtzen, irakasten zuen, begiratzen, eta hitzaurrean bertan agertzen du oso gauza politxe. Azten da kontatzen kontuz, begiratzean zerbait, agertzen ditu bi kuadro. Bat da Rubens margolariarena. Rubensek bere seme txikia marrastu zuen, oso kuadro politxa, oso aurpegi politxa, maitasunez marrastua, politxe egiten zaigu ederra. Estetikoki oso erakargarria. Kume txiki bat ikustea bezala, txakur txiki bat ikusten dugu, katu txiki bat, erakargarria egiten zaigu. Taldi berean jartzen du Durerok, beste margolari handi bat, Durerok egindako marrazkia bere amarena. Kasu horretan, Dureroren ama emakumeia edadetua zen, nahiko ondatua, kuadroan, ikusten badezu bakarrik kanpotik, pentsatu ezakezu, emakume hau ez dago ondo, estetikoki ez da erakargarri egiten. Horregatik esaten digu Gombrichek kontuz. Ze errexegi egin dezakegu, eta ez bakarrik artean, ikusi kuadro polit bat, ume txiki batena, ze kuadro polit, ze artista bikain ikusten dezu beste kuadroa, estetikoki edo ez zaizu erakargarri egiten lehen ikuspegian, eta pentsatzen dezu, begiratu gehiago, eskatzen du Gombrichek, begiratu zen maitasunez, marrastu zuen Durerok bere ama, begiratu ze detaile, ze xehetasun, ze bihotzik kutxun egin zitzaion ikutu bakoitza. Saiatu lehen begikolpetik harago juten. Eta orduan, hasiko zea gogoa jarrita eta pixkat atentzio minimo bat jarrita konturatzen kuadro horren maixutasunaz. Eta hasiko zea desberdintzen, niretzat oso importante izan zen, ni beti izan naiz oso pasionala. Eta orduan zerbait ikusten nun da berehala erabakitzen nun. Hau gustatzen zait edo ez. Gombrichek besteak beste irakatsi zidan oso ondo, kontuz, behar bada lehenbiziko begi kolpean ederra iruditzen zaitena, gero igualatzean eta artean ikusten da, eta zientzian ere bai, adibidez. Zeak aipatzen du horre sarreran okerrez banabil Gombrichek esaten zuen, ez dago arterik, ez dago artea, artistak daude. Nik hori zabalduko nuke esparro guztieta, ez dago zientzia, askotan aipatzen de zientzia, izugarri maite dut zientzia. Baina egia da, ez dagoela zientzia, ez dago izaki, ez dakit egitura moduko bat hor abstraktua, zientzialariak daude. Eta gaina politia da ikustea nola, halako esparru horrek zerbait esaten duenean, aurrera egiteko modu ia bakarra izaten da, zientzialari ausat batzuek apurtzen dituztenin egitura horiek. Agertzen da Einstein, esaten du, orain arte geneukana, ez da onargarria. Aurre egiten diote eta beak erakusten du, eta orduan zientzialariek eramaten dute aurrera zientzia. Eta artistek sortzen dute artea, ez dago arte bat. Badaude hor kritikariak eta holakoak iritziak ematen dituztenak, baina normalian esparru itxi batetik. Artistek jarraitzen dute arte egiten, jarraitzen dute sortzen. Historia horretik kobasuloetan agertzen diren marrazki zoragarri horietatik hasi, eta auskalo zenba gauza ez eskigun geratu lokatzetan edo egingo zituztenak eta bar. Baina, ari nintzena, begira da. Uste dut, etengabe gogorarazi behar diot nire buruari ere, hoxe, kontuz, nola begiratzen den, ze askotan, estetika ere kanpotik kulturak esaten digu zer dan ederra, zer dan onargarria eta zerrez. Kontuz, saiatu, barrurago begiratzen, barrutik daukagun beste begirada hortatik, eta ikisiko dugu beste zerbait ikusten. Horretaz ere asko hitz egin nahi dut William Blake, beste begirada batzuez hitz egiten diguten, Yeats, poetak, artistak, zientzialaiek, nola lortzen zuten
bestelako begirada batzuk erabiltzen eta bestelako sakontasun batzuk lortzen. Lehen aipatu detena, gomendatzen dizuet Gombrich, bai, artearen historia, artea goxatu nahi badezue, horrik isi non baita goxatzen, adibidez arte abstraktua eta, nik beti izaten hona, lerdokeri pila dagoen marrauker zea batzuk, horrik isi non Gombrichi esker, kontuz eta begiratu barrura. Beraz, gomendatzen dizuet Gombrichen biak, bai artearen historia, bai munduaren historia. Honek.